txiki-txikitatik ez gau batzen, baina hola batea, igual 5 urte hola jamazko etortzen. Diana natatzea inauteritako igande astean, nik uste sentitzen egun badala, ez? Orduan, inauteriri mozorrotzen hasteko jaia ematea. Hola esi sartu ginen atzo hien da, hola esnatu behar zakiu. Regulaxia esnatu geha eta justo kamisea jarri gainetik pixkat barruko gauzak pixkat diskutatzeko eta fuera, kalea. Urtero eta urten gainea junonaz aurorota goizeko 7:00 izugarria izan dare bai. Goetik altxa bata gainean jarri eta kalea. Asko kostatu zen, baina aurten lehenengo aldia. Zaian hasiera, eta jendekin topo iteko leku bat. Aspaldeko jendekin eta giro politxak. Bueno, ni bakarrik izango baditz, gaitzerdi hemen atzetik dapakiztinen beste ataldea da problema. Nire gatik, errez, nireko ez daukat usarioi ez daukat. Nire pijaman usarioi ez dut erabiltzen. Baina, bueno, hemen bakoitzat nahi du nahi tegu. Daukat denakela trastuz beteta eta eutzen gauza hartu eta ze ikusi ebila idun edo hotza edo bero eta ura jantzitak itxo. Gaur goizeko 4:00 esnatu geha eta hemen behiak egin ditu eta hemen dakagu esnea herrian saltzeko gaur. Así que hemen gaude lantalan, saldu edo banatu, berdin dio gaur. Así que ondo. Tero atertzen dugu zer ezberdin eta aurten horrela jantzita atera bai. Soinean daraman mozorroak ez dizu ni eragozteko baimenik ematen. Zure eskubide bera dut, Nik zuk bezala dantza egiteko. Baita gogoak ematen dizun moduan, Sartu egiteko ere. Lagundu beharrez baduzu. Ez egin enbarazu. ausarta naiz etxerako bidean, Baina ez nuke ausardiarik behar izan nahi. goizeko more berarekin heldu nahi dut gauean nire etxera. Kaleak dira festagune eta ez edangune. Mozkorrak lurrean saiestu nahi badituzu. Has zaitez zugandik. Ordezkatu botioia dantza egitarekin. Ondo pasa daiteke, pasa eginda egon gabe. Hortaz, zuk erabaki. Gaurko mozkorra, biharko jarrera azkorra. Egin, festa. Baina utzi ere bestei egiten. Gauean pilatzen dugun eguneko zaborrak. Ez diot itxuro honik ematen herriari. Hori, marroi, berde, grisa, zein urdin. Zailkatu beti ezain berdin. Erabili komun publikoak. Bizilagunek eskertuko dizuteta. festa egiteko garbitasuna nahi badezu, Gogoratu. Kaleak denonak dira. Zaindu itzazu. Ez dago festarik musikari gabe. Egin soinu eta algara, baina ez zarata. Errespetatu bestearen doinua. aurreztu liskarrak. Eta harmonian jokatu. Txaranga pasatzean, Gogoratu. Kendu volumena.
Maripampalena ere banaiz. Txilipitana esaten didate, txintxipapa ere berdin. Txintxilimpalo edo mitxurika, txiruliru eta pipiri. Askatasuna maite du, bizi naiz alai. Lagun bat beharra duzu, behi esadazu lasai. Thank you.
Sotanak endu eta gure inspirazioa izan da Dreamgirlseko pelikula. Orduan, pixka bat musika 80-ero, 70-ero naztu eta hor nahi genuko Tolosako garboa jarri, nik uste dela hoi behar dela, eta hoi da gure ideia.
oso kezkatuta zegoen. He recibido una llamada de nuestro amigo Ratzpeon muy preocupado. Ez daki nolakoak ditu egunero Ibartarren eta Tolosa inguruko herritar guztien intrusioa. No sabe cómo parar la interesante intrusión de los habitantes de Ibarra y de los alrededores de Tolosa. Todo vuelve más raizarri. Ni erakutsiko dizut nola ibili duten ni United States. No te preocupes, Franz. Yo te enseñaré cómo lo voy a hacer yo en United States. Eta ezagin kaso, hogeita zortzi kanalaren eta Tolosaldeako atariaren gezurteroei esaten dizuenean eraikiko dugun horma Tolosak pagoko duela. Ez, no hagáis caso cuando los mentirosos de Tolosaldeako ataria y hogeita zortzi kanala os digan que este muro lo pagará Tolosa. Lo va a pagar Ibarra y el gobierno vasco, todos menos Tolosa.
beti izan, pizkat Donald Trumpen aukerak eta, bueno, izan aukera una talde neutro egiten, horri buruz parodia bat itea, eta, bueno, intentzioa etxikarra daude dantzan, sartzen dira Donald Trumpen seguratak eta baztertzen baitute, gure horma jartzen digute, eta atetik dute Euskaldunak horma hori apurtena, eta kontigo alkarrekin bukatzen dira, eta, Ave Cesare Morituri, te salutat.
Yo quiero bailar toda la noche. Baila, baila, bailando, baila, baila, bailando, hey. Yo solo la miré, me gustó, me pegué, le invité y bailemos. La noche está para un reggaetón lento, esos que no se bailan hace tiempo. Yo solo la miré, me gustó, me pegué, le invité y bailemos. La noche está para un reggaetón lento, esos que no se bailan hace tiempo. Tardatuko nuen igual hilabete bat nola gutxi, azken erabakinean, eta azken nuen erromatar ez duen atzera. Gutxi gara bera karroza da erromatar karro bat, aldikin aurren kristaldi bat dago. Eta, bueno, lana bauka, bere lana bauka, dexen den hartu nien du lana, esan duteko banatu du lana, bai, dantza, bai, karroza, bai, edo zer gauza, dena hartu banatu du eta nik uste dut domatu da, eta ni baina arte, guztu da. Txiki-txikitatik ez gau batzen, baina hola batea, igual 5 urte hola jamazko etortzen. Diana natatzea inoteritako igande astean, nik uste
sentitzen egun badala, ez? Orduan, jode, inauteriri mozorrotzen hasteko jaia ematea. Hola sartu ginen atzo egin da, hola esnatu behar zakiu. Bueno. Hombre, gola esnatu behar eta justo kamisea jarri gainetik pixkat barruko gauzak pixkat diskutatzeko eta fuera, kalea. Urtero eta urten gainea junonaz aurorota goizeko 7:00 izugarria izan dare bai. Goetik altxa, bata gainean jarri eta kalea. Asko kostatu zen, baina bueno, aurten lehenengo aldia. Zaian hasiera, eta jendekin topo iteko leku bat. Aspaldeko jendekin eta giro politxa. Bueno, ni bakarrik izango baditz, gaitzak di hemen atzetik dapak izinen beste ataldea da problema. Nire gatik, errez, nireko ez daukat usarioi ez daukat. Nire pijaman usarioi ez dut erabiltzen. Baina, bueno, hemen bakoitzat nahi du nahi tegu. Daukat denakela tastuz beteta eta eusten gauza hartu eta zer ikusi ebila idun edo hotza edo bero eta ura jantzitak itxen. Gaur goizeko 4:00 esnatu geha eta hemen behiak egin ditu eta hemen dakago esnea herrian saltzeko gaur. Así que hemen gaude lantalan, saldu edo banatu berdin dio gaur. Así que ondo, tero ateatzen dugu zer ezberdin eta aurten horrela jantzita atera bai. Soinean daraman mozorroak ez dizu ni eragozteko baimenik ematen. Zure eskubide bera dut, Nik zuk bezala dantza egiteko. Baita gogoak ematen dizun moduan, Sartu egiteko ere. Lagundu beharrez baduzu, Ez egin enbarazu. ausarta naiz etxerako bidean, Baina ez nuke ausardiarik behar izan nahi. Goizeko more berarekin, heldu nahi dut gauean nire etxera. Kaleak dira festagune eta ez edangune. mozkorrak lurrean saiestu nahi badituzu, Has zaitez zugandik. Ordezkatu otioia dantza egitarekin. ondo pasa daiteke pasa eginda egon gabe. Hortaz, zuk erabaki. Gaurko mozkorra, biharko jarrera azkorra. egin festa. Baina utzi ere bestei egiten. Gauean pilatzen dugun eguneko zaborrak, Ez diot itxuro honik ematen herriari. Hori, marroi, berde, grisa, zein urdin. Zailkatu beti ezain berdin. Erabili komun publikoak. Bizilagunek eskertuko dizut eta. festa egiteko garbitasuna nahi badezu, Gogoratu. Kaleak denonak dira. Zaindu itzazu. Ez dago festarik musikari gabe. Egin soinu eta algara, baina ez zarata. Errespetatu bestearen doinua. aurreztu liskarrak. Eta harmonian jokatu, Txaranga pasatzean, gogoratu. Kendu volumena.
egia esan, hasi ginean, inauterin gaiatea, eta bota genitun, bastante idea zaparra junginan, deskartatzen idea batzuk, eta azken zeuden arte, botazio batera zen, eta esan genuen, ja, bakoitzak baindu bere mozorroa, behar nahi izan duen bezala, bere ideiakin, eta hau atera da. Ikusitzena. Mozorrak egin dituzue, zuen gurasoak, modutan, batzuk amona, eta beste bago. Aldan bezala, egen neuko pixka diten. Ez dakit zenbat guantatuko, baina, bueno. Antza urtero oso landu hain ez. Aurten, zein da dantza egiten duna? Egia esan urtero ibiltzea dantzan tema horrekin den espetuak, eta aurten eta ni izan naiz dantza indunetako bat, bideok ikusi, eta batetik da bestetik, azkenen
picture screen for greasy lightning. Lo nuevo que traigo para ti. dantza hobetzeko, eta, karo, hilabeteri makizu egun handia gala, eta ordu asko esaiatu behar da, eta ordu asko esartuko bizaiatzeko. Zein da zuen aurtengo ideia, nondik atera da? Gure ideia etorri zan pelikulan oinarritu nahi genuen, eta bueno, kurritu zitzaigun hola eramate aurrea, eta bueno, pixka lortu duguna, hausia. Zria zenbat kuadria zaudete hemen elkartuta? Egia esan gaude 3 kuadria 10, guztira 50 hola, eta hoi da, kuadria 10 guztira, gutxi gora gara. Gauza guria daukazue, zenba demora eraman dizue goi jakitea? Gabonetan ja pentsatzen hasi ginen pixkati ja, zemoz zorrok, eta, bueno, hilabete bat, hilabete erdi, bai, pasa dugu, nahiko lan iten, egia esan. Da, zuen gaurko asmoa zein da? Bueno, principios,
ordu arte, bazkaldu eta hori hemen, jake egualdik lagundit egun, eta gero
Thank you.